dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari. Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean, barru-barrutik hitz egitean gu gara. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurra atzean utzi dugu, betirako. Belarrira goxo-goxo esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat. Berriz atzera itzuli beharko baginan izu gabe, enola inora. Dena hutsetik sortu elkarrekin, dendena gure erara. Berriz atzera itzuli beharko baginan izu gabe, enola inora. Dena hutsetik sortu elkarrekin, dendena gure erara. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat, guretzat bakarrik. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat. Menua. Urte betetzea. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratsaiora. Hemen mikrofonoetan Enara eta Joara ari gara aurkezten lanetan. Gaur martxoak 19, bigarren mailako D-taldeko ikaslak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaio edera interesgarria, polita, entretenigarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu irratsaioko lehen partaidak. Nortzuk zarete? Kaixo gu, Lucia, Kaiet eta Katerina gara. Eta zer ekarri diguzue? Ostiralean larun baten eta igandean egingo duen eguraldia esango dugu. Nahi duzuenean. Ostiralean eguzkia eta hodeiak ez eguneko temperaturik altuena 13 gradu. 20 gradu izango da. Baxuena 13 gradu. Larun batean eguzkia egingo du. Eta hodeiak
egongo dira. Eguneko temperaturarik altuena 20 gradu izango da eta baxuena 10 gradu. Igandean euri pixka bat egingo du, eguneko temperaturarik altuena 18 gradu izango da eta baxuena 7 gradu. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest ditugu urrengo partaideak. Nortzuk zarete? Kaixo, gu Mohamed, Anai eta Paulina gara. Bihar ostiralean eta astelehenean egongo den menua azalduko dugu. Aurrera, entzuleak zain dituzue. Bihar ostiralean eta astelehenean egongo den menua azalduko dugu. Bihar lehengo platera arroza tomaterakin izango da. Bigarren platera txerri solomoa izango da eta postrea fruta egongo da. Ostiralean lehenengo txitxirioak egongo dira, ondoren legatza labean eta amaitzeko fruta egongo da. Astelehena lehenengo platera dilista izango dira. Bigarren platera tortilla izango da. Eta postrea fruta egongo da. Primeran egin duzu, eskerrik asko. Urrengo partaideak entzungo ditugu jarraian. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, gu Alba eta Alain gara. Eta zer ekarri diguzue? Martxoak 8an emakumeen nazioarteko eguna izan zen, eta gure eskolan nola ospatu dugun azalduko dugu. Nahi duzuenean. Gela bakoitza emakume referente bat aukeratu zuen eta emakume horren mural morea egin genuen. Arratsaldean tailer desberdinak egin genituen. Pultzerak moreak egitekoa, esku moreak egitekoa, aurpegia eta atzaskalak margotzeko tailerra, karaokea eta horri markagailuak ere egin genituen. Oso ondo pasatu genuen. Oso ondo, eskerrik asko. Hemen ditugu urrengo partaideak. Nortzuk zarete? Arratsaldeon, gu Mario, Maite eta Iazir gara. Eta zer ekarri diguzue? Gelan zientzialariak proiektua landu dugu eta esperimentu ezberdinak egin ditugu. Guri gehien gustatu zaigun esperimentua sumendia izan da eta nola egin dugun azalduko dugu. Nahi duzuenean. Lehenengo edalontzi baten inguruan plastilina marroia jarri dugu, mendiforma emateko. Gero edalontzi honetara 4 bikarbonato goiarakada txiki bota ditugu. Ondoren beste edalontzi bat ozpinarekin bete dugu eta piper hautz pixka bat bota diogu kolorea emateko. Amaitzeko ozpina eta piper
hautsa dauzkan edalontzi hori beste edalontzira bota dugu. Eta barrutik apar naranja gorria hasi da kanpora irteten. Laba ematen zuen animatzen bazarete egin proba zuek ere. Zein interesgarria den zuen proiektua, eskerrik asko. Prest daude hurrengo islariak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Galizat eta Lara gara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tarte aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Otsailaren 25etik martxoaren 25 era ikasleren hauen urtebetetzea izan da. Edo hurrengo egunetan izango da. Haurrezkuntzan Oazi, Nora, Amane, Matias, Miguel, Hait, June, Ariana, Alexandra, Lea, Liz, Guadalupe, Samuel, Ainhoa, Marcela eta Yasir. Lehen hezkuntzako Eibin, Ekainri, Maite, Aimar, Zara, Afrika, Irati, Josue, Ion, Ibon, Juan, Aitor, Aixa, Mara, Nayali, Daniel Osaze eta Gaston zorionak guztiru eta museo handi bat. Oso ondo, eskerrik asko. Bukatu baino lehen azken atal ekarriko digute hurrengo esatariak. Nortzuk zarete? Arratsalde honungu Naomi, Idaia eta Gala gara. Eta zer ekarri diguzue? Ez asmatu tartea aurkeztuko dugu. Aurrera, nahi duzuenean. Aurreko asteko lehenengo, bigarren eta hirugarren mailakoen asmakizunaren erantzuna sukaldaria zen. Eta irabazlea LHBko zineia izan da, zorionak. Aurreko asteko lehenengo, bigarren eta hirugarren mailakoen asmakizuna erantzuna B izkia zen, eta ez du inork asmatu. Orain aste honetako asmakizuna izango dugu. Lehen hezkuntzako lehengo, bigarren eta hirugarren mailakorentzako asmakizuna hau izango da. Zuri eta borobil iluntasuna argitzen dabil. Zer da? Berriro irripikatuko dut. Zuri eta borobil iluntasuna argitzen dabil. Zer da? Eta horral laugarren, bosgarren eta seigarren mailakorentzako asmakizuna esango dugu. Barkatu pekatua, baina nire izena bitan izan da. Aipatu zer da? Berriro errepikatuko dugu. Barkatu pekatua, baina nire izena bitan izan da. Aipatu zer da? Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kutxan sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazleen izena. Eskerrik asko. Beno, lagunak agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustora aritu gara zuekin. Kanta politonekin uzten zaituztegu. Agur eta datorren astera arte ondo izan. Agur!